Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, gaurko egunerako bi gonbidatu ditugu gurekin, alde batetik Josu Jimenez Maia, Nafar Ateneoko kidea etorriko da guregana, eta bestetik Angel Rekalde, Navarralde Fundaziotik, eta kurtsonetarako ikastorei buruz hitz egingo digute gaurko egunean, baina gu beti bezala hasiko gara gaurko eguneko edukiekin. Gaurko eguneko efemerideak aztertuko ditugu oraingoan. 1897 urteko irailaren 12an, Parisen Irene Joliot-Curie fisikari eta kimikaria 1925an kimikako Nobel saria lortu zuena eta Marie Curieren alaba jaio egin zen. Eta bestalde, 2003an Johnny Cash estatuatuar country, gospel, rock and roll eta rockabilly egile, abeslari eta gitarrista historiako handinetakoa hil egin zen. Goazen orain, aste honetarako agenda errepasatzera. Gaurko egunean, arratsaldeko 7:00 gaueko 9:00 arte, Gaztelu plazan dantzak txistu eta gaitekin dantzaldia egonen da eta sarrera libre izango da. Gaurko egunerako ere, arratsaldeko 6:00 Antxengo jaien hasierari emango zaion txupinazoa jortiko da udaletxe plazatik eta sarrera libre izango da. Gaurko egunerako ere, arratsaldeko 8:00 Zaldi Zuriaren mesoian Joan Swiss Knife taldearen kontzertua egonen da eta sarrera libre izango da. Gaurko egunerako ere, Zentral Antzokian Beltza Weekend jaialdiaren hasiera emango zaio, sarrera libre izango da eta arratsaldeko 8:00 hasiko da. Gaurko eguneko komunikabideen azalak aztertuko ditugu oraingoan. Diario de Navarrako portadarekin hasiko gara, bere titular nagusiak dioenez Zabalguneko familien errenta mediak Berriozarkoa 20.000 eurotan gainditzen du. Alboko albistean, Pio 12an 76 aparkaleku plaza egin ahalko direla azaltzen du egunkariak. Argazki nagusian berriz, Pedro Sánchez eta Pablo Iglesias ageri dira hauteskundeak errepikatu behar izanaz elkarri errua bota diotela azaltzen du komunikabideak. Eta beste albistetan, udal gobernuak erorien eraikinaren eraisketa baztertu duela argitzen du. Bestalde, lehenengo kontsultako listak gora egin dutela dio egunkariak. Liga Nazional Femeninoan 4 talde nafar daudela aipatzen du ere bere portadan komunikabideak. Diario de Noticiaseko azala aztertuko dugu orain, etxe bizitzaren merkatua lau urtez prezioak igo ondoren oztu egin dela azaltzen du egunkariak bere titular nagusian. Azaleko argazki nagusia atzo ospatutako diadaren irudi batekin. Agri da, diada jendetsua prozesaren sententziaren zain titulatu du egunkariak. Beste albistetan berriz, Sánchez eta Iglesias urrunago eta hauteskundeak gertuago daudela zehazten du egunkariak. Bestalde, auzitegi gorenak 12 hilabete baino gutxiagoko kuotak ordaindu gabeko kaleratzeak gelditu dituela argitzen du. Gainera, Nafarroako 7.000 Alzheimer duen 80% diagnostikatuta dagoela azaltzen du ere. Navarra Sumak frankismoaren inguruko bozketa batean bere botoa zatikatu duela aipatzen du ere egunkariak. Beheko albistetan, Maiak bere kriterioak inposatuko ditu udal gehiengoaren alde batera utzita. Jose Ramon Mora Nafarroako osasun zerbitzuko zuzendari berria dela aipatzen du egunkariak. Bestalde, Ordizian irabazitako Arburuako gazta batengatik 9.000 euro ordaindu dutela azaltzen du Diario de Noticiasek, eta azkenik, Zizurren eta Zangotzan txupinazoak jorte dituztela ageri da azal nagusian.
Gara egunkariaren portada azalduko dugu oraingoan, Auzitegi Gorenaren sententzari aurre egiteko diada jendetsua titulatu du eta diadaren irudi general batekin ireki du azal nagusia egunkariak. Bestalbistetan, Pariseko apelazio korteak Urrutiko etxea espetxetik ateratzea ukatu egin duela zehazten du Garak. Bestalde, Nazio Batuen erakundeari presoen eskubideen urraketen berri eman diotela azaltzen du ere egunkariak. Beko albistetan berriz, azaroak 10 Euskadiko PP harrapatu du hauteskundetan izandako porrotetik suspertuz. Eskoziar justiziak Boris Johnsoni beste zartada bat eman diola aipatzen du ere egunkariak eta azkenik, konflikto zonaldetan dauden umeen osasun mentalari buruzko erreportajea datorrela ageri dira Garako portada nagusian. Berria egunkariko azala aztertuko dugu, atzoko diadako irudi nagusi batekin ireki du berriak bere portada eta batasunerako deio zena titulua ipini dio albisteari. Beko albistetan, Majarenasen alaba aitak hiltzeko zorian uzteraino zauritu zuela eta berriz preso sartu dutela azpimarratzen du egunkariak. Baldintzapean aske usteko eskaera ukatu egin diote Urrutiko etxeri eta Amabi Andrek Donostiako tatuatzaile batek nola eraso zieten kontatu dute auzitegian azaltzen du berriak. Bestalde, Alizia Iribarren AEKako koordinatzaile nagusiaren irudia ageri da ere, euskara erabili behar dela eta AEKako alegina hor dagoela komentatu du. Datorren otsailean Iruña Beleia auziaren epaiketa hasiko dela argitzen du egunkariak. Eta azkenik, Ordiziako saria Lekarozko kortari gaztandegiak irabazi duela aipatzen du ere. Euskal Herria Irratiko azalarekin amaituko dugu gaurkoz. Norabaik Nafarroako senatari autonomiko izan dadin Koldo Martínez proposatu duela azaltzen du irratiak bere webguneko titular nagusian. Bestalde, Nafarroako parlamentuko batzordeak osatu egin direla zehazten du ere. Azkenik, Argaleta eta Juntzeko instalazioak eraisteko obrak urrian amaituko direla argitzen du irratiak. Gaurko eguneko albiste nagusiak ezagutuko ditugu oraingoan eta Oltzako zendeako kontuekin hasiko gara. 2019-2020 neguko programazioa argitaratu du Oltzako zendeako udalak. Neguko kanpaina hasiko da datorren asteetan eta horren aurretik hainbat ekitaldi programatuta dituzte. Larunbat honetarako irailak 14 Arazuriko beroki zelaia igerilekuan udako kanpainaren amaierako festa antolatu dute. Honetaz aparte, kirol, kultura eta hizkuntzekin zerikusia duten ekitaldi eta ikastaroak plazaratu dituzte ere. Datozen hilabeteetan burutuko diren aktibitateek osatuko dute aurtengo programazioa. Informazio guztia eta apuntatzeko prezio eta datak Oltzako zendeako udalaren webgunean kontsulta daitezke. Uharteko albisteetara pasako gara oraingoan, Anaitasunaren jaietako programa argitaratu du Uharteko udalak. Larunbat honetan irailaren 14ean eguerdiko 12etan Patxi Buldainek jaurtiko duen zuzireaekin hasiko dira Uharteko Anaitasunaren jaiak. Jarraian txarangak eta erraldoi eta buruhandiek kale jira eginen dute. Irailaren 22 igandera arte luzatuko dira aurtengo jaiak, egunero hainbat ekitaldi eta musika kontzertuekin batera pasako dituzte jaiak Uharten. Programa guztia Uharteko udalaren webgunean kontsulta daiteke eta hau deskargatu. Beste kontuetan, Uharteko festetako kartel lehiaketaren irabazleek bere saria jasoko dute. Larunbat honetan, Uharteko jaien hasierarekin batera, kartel lehiaketako irabazleek euren sariak jasoko dituzte. Iñaki Fernandez Iturmendiren denak lanak iragarriko ditu aurtengo Uharteko festak. 14 lan aurkeztu dira aurtengo festetako kartel lehiaketara. Kartel lehiaketako epaimahaiak 3 kartela hautatu zituen herri bozketan, kartel irabazlea hautatzeko. Eta herri bozketan jasotako bozka kopuruak nabarmen egin du bera, iaz 272 barkatu bozka jaso baitziren. Iruñeko albisteekin amaituko dugu gaurko albistegia. Urbanismo komisioak erorien monumentuaren inguruan prozesua jarrai dadin 2 deklarazio aprobatu ditu. EH Bildu eta PSN alderdiek aurkeztutako 2 deklarazio aprobatu ditu Iruñeko udaleko urbanismo komisioak erorien monumentuaren etorkizunari buruzkoak. EH Bilduren deklarazioetan udal gobernuari urtea amaitu baino lehen konkurtsoaren irabazlea aukeratzeko debatea irekitzea eskatu dio. Sozialistek ere monumentu honen etorkizuna zehaztuko duen prozesuak
aurre egitea eskatu egin dute. Beste albistetan, Geroa Baik Koldo Martinez proposatu du senatari autonomikoko kargurako, nork bereari eutsiko ziotela esan eta hala egin dute Geroa Baik eta Ezkerrak. Espainiako senaturako nork bere hautagaitza aurkeztu du. Ezkerrak Iñaki Bernal proposatu zuen duela 2 egun, atzo Geroa Baik iragarri zuen Koldo Martinezen hautagaitza aurkeztuko duela Nafarroako parlamentuan. Eztabaida eragin du senatari autonomikoaren gaiak azken hilabetean Uxue Barkosen gobernuan babesten zuten alderdien artean. Apirilaren 28ko hauteskundei begira, egindako hitzarmena ez dute berdin ulertzen alderdiek eta hortik sortu da desadostasuna. Eta azkenik, gaur arratsalderako Nafarroako musika garaikidearen programazioaren baitan kontzertu bat antolatuta dago. Zibikan auditorian izango da zita arratsaldeko 8etan Miren Carmele Gomez eta Alicia Torrearen partetik. Kontzertu didaktikoa izango da honako hau, musika sinestesika edo sinestesia titulua duena. Bien artean zuzenduko dute ikuskizuna non Alicia Torreak pianoa joko du eta Miren Carmele Gomezek sinestesi fenomeno sentsolari buruz ikusaraziko die ikuslei. Sarrerak doakoak dira, lehenagotik lortutako gonbidapenaren bidez eta aforoa bete arte egongo dirateak zabalik. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Magazineko 2. partera iritsi gara eta oraingoan gaurko eguneko gonbidatuei paso emango diogu. Arratsalde on guztioi, gure lehenengo gonbidatua Josu Jimenez Maia da, Nafarroatik dator eta hilabete honetarako kurtso edo ikastorei buruz hitz egitera dator. Arratsalde on, Josu. Bai, zurire. Ondo? Bai, aitzongi, bai. Ondo hasi duzute kurtsoa aurten? Bai, indartxu. Hasi ere, bai. Eta suposatzen dut hainbat aktibitate edo ikastaro programatuta daukazutela hurrengo asteetarako, ezta? Bai, hurrengo asteetarako ez ezik, hurrengo hilabetetarako ere bai, ze normalean plangintza egin behar da, batez ere, gauzak taxuz egin izateko, eta bai, baditugu gauza haunitz eta askotarikoak. Eta, agian laizter egingo den kontu baten berri eman nahi nuke, bada liburu baten aurkezpena. Atzerrian izeneko liburua. Nerea Balda izeneko neska batek egindako novela, eta hori aurkeztuko dugu aurkeztuko dugu datorren asteko ostegunean, 19an, eta arratsaldeko 7:00 Karrikirin. Bada, Nerea Balda bada Altsasuko institutuko irakaslea, berez Iruntzungoa da, eta Iruñeko udalak antolaturiko lehiaketetan sari bat baino gehiago eskuratua du. Eta aurten egin du novela bat, Ramiro Pinilla sariketan hautatua izan dena, eta nik uste dut oso interesgarria dela. Ze, haunitzetan jendeak, esaten du euskarazko literaturan, euskarazko nobeletan, agian novela batzuk direla oso errazak, edo
ez dutela igual gehiegizko mailarik, nik esango nuke liburu hontan irakurleak aurkituko duela liburu exigente bat, baina aldi berean oso interesgarria. Eta aurkeztu egin zen Bilbon, Ramiro Pirilla saria eman ziotelakoz, baina Nafarroan ez zen aurkeztua, eta ene ustez behar da sustatu, eta orduan Ateneoaren babesarekin egingo dugu Karrikiri elkartean, eta nik espero dut interesgarri izatea. Ateneokide ere baden Ines Kastiellak egingo du elkarrizketa, eta guztiz gomendagarria. Hori datorren asteko ostegunean. Ea jende animatzen den bertaratzera eta pixkat ere liburuaz jabetzera, ezta? Hori da, nik irakurria dut, eta horren ez dut spoilerren egingo, baina, bada itzultzaile bat lortu du lanpostua, orain atzerrian da, baina bere bizian badira gorabeherak eta nik uste dut interesgarria dela. Horretaz aparte, hilolenetarako ere ikastaro bat antolatuta daukazute, hizkuntza eta hezkuntza elkarren laguntza, ezta? Bai, bada urtero antolatzen du irailean Nafarroako Unibertsitateen udako ikastaroen barruan, beti antolatzen dugu ikastaro bat guk Urrutiko Unibertsitatearekin batera, UNED delakoarekin batera, eta hor badugu Ateneokide den Ekaitz Santazilia, eta berak antolatzen du eta ikastaro hori zuzentzen du. Izan ere, badakigu jendeak uda eta gero gauza honitz duela buruan, baina daukagun denbora mugatua da, ez? Eta orduan saiatzen gara ikastaro bat antolatzen jendeak indarrik duelarik, ez? Eta orduan irailaren ondarrean, Iruñeko Kondestablean egingo da ikastaro hori. Eta nik uste dut oso interesgarria dela, ez? Izan ere, Cummins hizkuntzalariak aspaldin gaztigatu zigun gizan, irakasle guztiok ezer baino lehen bagara hizkuntz irakasleak, ez? Eta orduan behar da diskursoa, berbaldia eta erregistro hori behar da landu. Inor ez da ikasia jaiotzen, ez da ama hizkuntzan ere. Eta irakaskuntzan behar dituzu baliabide batzuk zure lana egiteko, hizkuntz baliabideak. Eta, nik uste dut oso interesgarria den ikastaroa dela, hizkuntza eta hezkuntza elkarren laguntza, deitzen dena, prezio erat simbolikoa da, ez? Jarri du, gaina prezio simbolikoa zen, badakigu jendea haunitzetan animatu egiten dela, baina gero bertze bila gauza duela buruan, igual bazter, ez, 15 euro, baina batez ere ager zaitezen. Izena eman duzun horrek, behin izena eman duzula, behar duzu agertu, ez? Eta, 2 eguneko ikastaroa da, lehenbizikoan ostegunean Itziar Elortza egongo da, Itziar Elortzak asko dauka idatzita eta hizkuntzen irakaskuntzan, inglesaren irakaskuntzan referente bada, eta ostiralean egongo da Unai Arellano, ikastolen elkartekoa, eta Bustintxuri eskolako Uarte, ez naiz hori bere izenaz, barkatuko didazu, nahiago dut ongi erran eta ez hanka sartu, badakit Uarte duela abizena, baina naiz izenaz horitzen eneko, bale? Orduan, ez dira asko dakiten teorikoak, jakintza lapikoak, baizikan praktikatik ere asko dakitenak, eskarmento handiko profesionalak, eta nik uste dut oso interesgarria dela. 2 egunetako ikastaroa besterik ez, nolabait pilak jartzeko eta jantzteko eta ikasturteari ekiteko gogoz eta adorez. Irailaren 26 eta 27 izango da. Bai. Eta Kondestablen, ez da? Bai,
kondestable jauregian. Hori bai, izena eman behar da UNED-en web horriaren bidez, eta, bueno, arratsaldeko 5:00 aurrera, eta 2 egun trinkoak dira, baina nik uste merezi duela. Edonorentzat zuzenduta den ikastara da? Bat ez irakaskuntza munduan ibiltzen garenontzako, baina beti ere interesa duen edonorentzat. Eta, komentatu duzun bezala, helburu nagusia da, hizkuntza eta hizkuntzaren arteko elkarlana sustatzea jendeari, ezta? Bereiek ere jakiteko komunikatzen, ezta? Bai, hor bada irakasle batzuen artean, bada ustezko iritzi bat, eta da, ni matematika irakaslea naiz, edo ni natur zientzia irakaslea naiz, eta orduan matematika irakaslea naizenez, berez, irakasle ona naiz. Agian asko dakizu matematikari buruz, baina behar dituzu ere hizkuntz baliabideak zure diskursoa antolatzeko eta zure berbaldia eraginkor izan dadin. Orduan, irakasle oro, espezialista izanagatik, ezer baino lehen hizkuntz irakaslea da. Hasteko eta behin. Eta hori sartu behar zaigu buruan, eta batzutan ez da errexe izaten. Batez ere, bigarren hezkuntzako irakasle batzuek pentsatzen dute, nik asko dakit natur zientziei buruz, orduan naiz eta nire euskara apala izan berdin du. Zure euskara makala baldin bada, transmitituko dituzun edukiak nekez transmitituko dituzu modu eraginkor batez. Orduan, ez gaitezen engaina. Osongi. Eta honetaz aparte baita ere, suposatzen dut irailetik urria edo azarora ere beste hainbat ekitaldi edo zita importantea dukazutela. Lehenago, nahi nuen aipatu, badugula poesia talde bat, eta poesia talde hori pasaden urtetik datorren talde bada, Jose Miguel Bidador du izena. Jose Miguel Bidador duela 9 urte hil zitzaigun idazlea, dantzaria, ikerlaria eta laguna ere bai, eta berak bazuen Utxaneko Azkurria izeneko poema liburu bat, eta Ateneoaren babesean, Ateneoaren Nabaroan, poesia talde bat, euskarazko poesia talde bat antolatzea deliberatu genuen, iaz jarri genuen abian, eta aurten berriro ikasturte honetan ekinen diogu. Eta eginen dugu estraineko bilera 24an. Normalean biltzen gara 6-7 lagun, eta naiz eta batzuk Ateneoko kideak izan, zabalik dago interesa duen edonorentzat. Barainain etorbidean dugu egoitza eta interesa duen edonork parte har dezake doakoa da. Eta talde horretan normalen biltzen gara hilabetean behin, eta bilera batean aukeratzen dugu euskara sortutako olerki bilduma bat, euskara sortutako olerkari bat, eta hurrengoan aukeratzen dugu euskarara ekarritako poesia bat, edo egile bat, poeta bat. Oraingo hontan bilduko gara Castillo Suarezen Irautera izeneko liburuaren aitzakiatan. Aitzakiatan diotze ez dugu bakarrik hitz egingo bere azkeneko liburu hortaz. Castillo Suarez aski ezaguna da, Altsasorra, eta nik estimo onditan dudan poeta, aspaldi ondian, atera zoia bere espan poemak eta beste batzuk, eta orai Elkar argitaletxearekin atera du Irautera izeneko liburu bat, eta gure asmoa bada egitea gure eguneroko prosaiko hortan, egitea geldialdi bat, geldialdi poetiko bat, hilabetean behin euskarazko poesia gozatzeko,
ez dut zehazki goguan zein liburutan esaten zuen Castillok poesia badela autobus bat Altsasutik Iruñera etortzen dena. Eta, oraingo hontan autobus hori etorriko da eta Ateneoan egingo du geldialdia. Eta, talde hori ez da olako talde, ez dakit nola esan, zurrun eta zorrotza. Nik animatu nahi dut jende berria ere sardadin, ez? Poesia maite baduzu, poesia irakurtzea gustatzen bazaizu, edo poesia gozatzen ikasi nahi baldin baduzu, edo poemaren bat idaztera ausartu bazara, bino hor duzu gordeta, ez? Inori irakutsi gabe zaitez gurera, eta nik uste dut, elkarrengandik ere asko ikasten dugula, ez dira saio magistralak, ez? Eta nik uste dut, giro polita dagoela eta aitzakea polita. 24an, 7 Ateneoan. Osongi. Josu, ez dakit berte gairen bat ola komentatu niko zenukeen, edo... Poesiaren aritik, ari garela, agian gustatu ditzaidake aipatzea urrirako bada ere, urriaren 3an, Iruñeko kondestable, Jauregian, izanen dugula munduko poesia kaia. Beñat Sarasolaren ekimenez, munduko poesia kaierak izeneko poeta bilduma egin da, hainbat urtez atera dira, euskarara ekarritako munduko poesiak, ez? Eta, hor dugu Idia Vilariño, Krakel, eta beste beste. Eta, 30 liburutxo atera dire, eta orain geldialdi bat eginda, munduko poesia kaierak bilduma hortan eginda geldialdi bat, eta liburu horietatik ateratako pasarteekin egiten da munduko poesia kaia izeneko ikuskizuna. Arte plastikoak, poesia, antzerkia, ekitaldi hibrido bat da. Iraganden aste artean Donostiako Victoria Eugenia Antzokian estraineko eskaini zen, eta Nafarroara ere ekarriko dugu, Iruñeko udalarekin dugun hitzarmenari esker, elkarlanari esker, eta hori horrela urriaren 4an Kondestablen izango dugu munduko poesia kaia. Oso interesgarria, oso galdu ezin daiteken ekitaldi horietako bat da, ez? Eta, Jose Luis Otamendi poeta ezaguna arituko da errezitatzen, eta orduan nik uste dut, poesia maite dugunontzat ezinbesteko erreferentzia bat dela. Espero dugu jendea ekitaldi edo aktivitate hauetara asko animatzea eta batez ere publikoa betetzea, Kondestablen, bai beste hainbat tokitan, eta hurrengo hilabeteetan berriz ere balorazioa edo kronika bat egitera etorri baldin baduzu, gonbidatuta zaudela, Josu. Osongi, mila esker honitz. Mila esker. Bai. Kaixo berriz ere, oraingoan Angel Rekalde daukagu gurekin, Navarralde Fundazioko kidea da, eta aurten fundazioak programatutako ikastari buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Angel. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, honekin animatuta.
Animatuta, ezta? Zer moduz hasi duzute kurtsoa orain fundazioan? A tope. Egia esan gauza asko daude, eta egia esan ariketa honek, ekintza honek ja badauka bere rekorrido, bere ibilbidea, eta orduan estableago, baina beste gauza batzuk sortu behar dira eta hortan gabiltza. Nahiz eta kurtsoa hasieran gaudeia, irailaren hasieran, hala ere, hilabete hauetan suposatzen dut hainbat lanetan egon izan zaretela, ezta? Egia esan bai, nola kongreso bat eta bestelako jardunaldia dauzkagun, gu ebilia gure kabuz lanean ezagerian, baina bai, horrela juntzaigu abuztua. Eta datozen hilabeteetarako hainbat kurtso ikastaro dute programatuta, zehatz-mehatz urrian emango den Euskal Herriako historiaren ikastaroa, ezta? Bai, ja da 7. edizioa, eta bai, aprobetxatzen dugu udazkena, urtearen hasiera izaten da, eta orduan, bai irakasleak eta bai ikasleak oraindik ez daude oso beteta, ez daude oso liatuta, denboraz pixkat libreago ibiltzeko, eta konturatu geha, ikasi dugu garai egokiena dela hau egiteko, ikastaro. Zehazki ikastornetan zer landuko da? Atzo irakurtzen, aurkitu nun zita bat, Milan Kunderarena, idazle txekiarrarena, eta honek esaten zuen herri bat desagertarazteko edo hori asimilatzeko bere memoria ezabatu behar zaiola, ez? Kentzen zaio historia, kentzen zaio kultura, liburuak, eta herri hori badoa azten, zein dan, eta hori ez, eta ez du funtzionatzen sujeto bezala. Orduan, bera hortan kokatzen denean, inguruko herriak lehenago ahazten dute. Gu herri bat izan geha, herri gainera potente, independiente, estadu propioarekin, eta, gu nahi dugu hori ezaztea. Hortan, dinamika hortan ez erortzea, eta orduan nahi dugu gure historia ezagutzea eta gure memoria mantentzea. Azken finean hor dago gure identitatea jokuan. Azken finean, izango zuek orduan, helburua identitate hori mantentzea dela, ezta ikastaro honekin? Dena. Identitatea, historia propioa, kontzientzia dena lantzea, ez? Azken finean, hori ez baduzu lantzen, zure ondarea desagertzen da eta herri bezala desagertzen zea. Ikastaro honetan, materia garaitan banatutua dago, ezta? Bai. Ez da historia klasikoa, normalean historia estandarizatua edo beti kokatzen da beste herrietan, historia ofizialetan, beste herrien hitoetan edo klabeetan. Guk aukeratu ditugu gure klabeak, gure fetxak. Guretzat klabeak izan dira oso importante erromanizazioa, baina baita ere Orreagako batailak, baita ere 1200 konkista, olako karlistadak eta olako erreferentziak. Eta horrela dago sailkatuta. Gutxienez, gaur egungo belaunaldiak jakin dezaten gure erreferentzia nagusiak eta klabeak zeintzuk izan diren. Hor daude mundu mailan bestelako erreferentziak, hori iraultza frantsesa eta bar, baina gure perspektibatik, aber nola kokatzen gehan. Ikastaro hau publiko konkretu bati sostenduta bideratu duzute edo nor apuntatu daiteke ikastaro honetan? Hasieran hau prestatu genuenean, esaten dut 7. edizioa dela, hau Nafarroako ikastolekin egin genuen eta nolabaiteko konbenioa eta beraiek eskatu ziguten materiala, formakuntza hori behar zutela bere irakaslentzako. Eta ideia horrekin hasi egin genuen, ez? Baina hain zuzen horregatik, saiatu ginen, irakasleak nahiko saturatuta daude, eta saiatu ginen, sinpleki, sintetikoki, pedagogikoki egiten. Eta egia zen, arrakasta handia, hori baloratu ikusi dugu, eta orduan, hasieran irakaslentzako zena, baita ere ikaslentzako balio du. Eta orduan zentzu hortan, publiko orokorrarentzat balio izan du, eta guk hori ikusten dugu, guri ailegatzen zaizkigu ikasleak diasporatik, Ameriketatik, iparraldetik, Bilbotik, toki desberdinetatik, euskaldunak daukaten olako grina edo jakimina, hurbiltzen dira, ez bakarrik irakasleak. Beti irakasleak, hori bai, baina egia esan, jende gehiago bai. Komentatu dut lehen, urrian izango dela ikastaro hau, baina zehatz-mehatz ze fetxetan edo detate? Fetxak uste dut urriaren hasieratik, 3tik,
eta amaituko da, abenduan, 3 hilabete dira, 9 saio, baina tarteka daude, astero, atal bat, baina tartean daude 2 aste edo pixkat deskanso, batzutan jendearen dinamikagatik materiak pilatzen dira, eta orduan hobe da tarte bat ustea deskansatzeko, gauzak berreskuratzeko, eta orduan 3 aste bat deskanso, 3 aste bat, eta 3, hola dira, urritik abendura arte, erdialdea edo. Lehen komentatu duzu nola irakasleak adibidez, igual disponibilitatea arazoak dituztela, hori dela eta aurtengo edizioan uste dut onlineko aukera ere dagoela presentzialaz aparte, ezta? Berez, hau planteatu zen hasieratik online bezala. Horrela izan zen eskakizuna eta horrela egin genuen. Esaten dezunaren alderantziz da, nola arrakasta izan duen, batzutan eskatu digute presentziala egitea. Baina izan da alderantziz, materiala eta nola baiteko gaia eta hori landuta izatea, batzutan, adibidez, horritzen naiz, Altsasuko ikastolak bere momentuan eskatu zigun favorez, olako ikastaro trinkoa eta hori, eta eman genien 4 saiotan, modu presentzialean. Eta gaur egun hori egiten dugu. Baina hau zehazki da online. Horrein planteatzen dena da online. Bestelakoak izaten dira, adibidez, zibikanen emango dugu baita ere, modu paraleloan, gauza bera, presentzialean, ez? Baina hau online da orain egiten duguna. Eta kurtsunetako materiak irakasle edo adituek prestatu izan dute? Bai, egin genuena zan hori, ez, materiala lantzeko eskatu genien, olako idazle, irakasle, historialariei, ez, adibidez, erromanizazioa, Mikel Sororeni. 1512ko Nafarroaren konkista, Joseba Asiron, ezaguna dena, iparraldeko historia, Jean-Louis Daban, idazle ezaguna historialaria, 36ko gerraren erreferentzia baita ere, Iñaki Egainak, adituak, bakoitza bere atalean, bere alorrean, eta horiek prestatuten materia, hori izan da gutxi gora bera. Horregatik gu konfiantza handia daukagu, atal bakoitzean ondo justifikatuta, gehienak doktoreak dira, ikerlariak, jende oso serioa. Orduan, ikastarora puntatzen diren partaideek materiala daukate hori online irakurtzeko eta ikasteko, ezta? Bai, badago metodologia bat, zentzu hortan metodologia oso pedagogikoa, baina egiten duguna da alde batetik materiala oso txukun jarri, oso sintetikoa, baina aparte baita ere ematen diegu azkenean nolabaiteko material osoa, disponible beti konsulta edo gordetzeko, beti izateko. Azken finean, saiatu geha irakaslei aukera guztiak ematen, hori da. Zentzu hortan daude mapak, daude material interaktiboa, eta bar. Baina, azken finean, edukia baita ere dago nolabaiteko liburu klasikoa nolabait esategatik. Ikastaro honen amaieran, apuntatu direnek, titulu bat lortuko dutela irakurri dut? Bai. Egia esan dezagun 2 gauza. Alde batetik dago titulo ofiziala nolabait egin dezu ikastaro bat eta ematen dizugu zertifikatu bat egin dezula. Hori, norberaren konfiantza satisfazioarako edo hori. Baina aparte egia da ikastolek hori eskatu ziguten eta gero beraiek baloratu zuten eta aurkeztu zioten Nafarroako gobernuari kreditoak emateko. Eta orduan, plano hortan, plano akademikoan, ikasleak zein irakasleak ordozkate bere kurrikulumerako kredito horiek. Eta hori kontatzen dugu kredito bezala. Egia esan, uste dut, memoria zaren ez, baina uste dut kontatzen dela 80 orduko ikastaro bat bezala. Balio du. Oso ongi. Eta ja, apuntatzeko epea martxan dela esango genuke, ez da? Bai, martxan gaude, horretarako oso erresa da, edo Navarraldeko bulegoarekin kontaktatu, edo baita ere webgunean badaukagu banner bat, hor informazio guztia, formulario bat betetzeko erresa. Baina esaten dizut, bestela Navarraldeko bulegora deitu, 948 2110 deitu, kontaktuan gurekin hartu, eta planteatu hori. Bakoitza bakizu, holako kasotan beti orduak, ez dakitzer, galderak, informazioa beti izaten dira zalantzak, eta bakoitza badauka, persona bakoitza mundua da, eta badauka bere disponibilitatea, konsultatu eta beti bilatzen da formula. Baina azkenean, normalean, funtzionatzen du eta jende oso gustora gelditzen da. Eta momentuz, sumatu duzue jendea animatzen ari dela
Ez dakit, egia esan ez dakit. Urtero apuntatzen dira jende desente eta gure esperientzia da funtzionatzen duela. Oso interesante dela eta jende oso desberdina. Momentu honetan ez dakit, hori martxan dago, sobre la martxa. Ikusi barko dugu. Ez dakit, Angel, beste gairen bat komentatu nahiko zenukeen? Ez, hor komentatu duguna da alde oso teknikoa. Nire ustez, nik planteatuko nuke, lehen esan Milan Kunderaren gogoeta, ez? Ze importantea da gure historia ezagutzea, azken finean horrek, horregatik ez listoago, ez tontoago, baina zure errealitatearen marko bat ematen dizu. Eta gizarteak ez dira une bateko gizarteak, baizik eta kontinuum baten iragana eta etorkizuna dena lotuta doala, eta gizartea ondo ulertzeko marko hori beharrezkoa da. Eta marko hori neurri baten historiak ematen du. Claro, kentzen badiozu zure herriari historia hori, kokatzen zea beste marko baten. Oso importantea da hori garbi izatea. Gero, hortik zure erabakiak eta hori beste plano baten, baina behintzat, kontzientzia hori beharrezkoa da. Ikastaro honetaz aparte, suposatzen dut, hurrengo hilabeteetan beste hainbat programazioan, kongresu edo... Bai, egia esan, arrazoia duzu, momentu honetan ikastaroaz aparte, Iruñean daukagu kongreso oso trinkoa, ondarea lantzen dugu, ondarearen espazioak, nik batzutan jartzen dut anekdota bat, gai hau azaltzeko, inglesak izan zuten bere imperioa eta hori, eta Greziara joan ziren, eta aurkitu zuten harrizarrak. Eta, ze interesante, Lapurtu eta eraman, ez? Eta Egipto, gauza bera, ikusi olako gauzak, Lapurtu eta eraman. Eta bera gero egin zuten British Museoa. Ez nik batzutan esaten dut Brutus Museoa, ze hor brutalidade erakusleioa da, ez? Baina egia esan jarri zuten, eta nolabait jarri zuten duintasunarekin. Eta jendea ikusi zuen eta balorean jarri ziren harrizarraiek. Gero greziarrak eta egipziarrak joan ziren ara eta esan zuten, hori gurea da. Beraientzako harrizarra ziren eta besteak bere espazio egokian jartzean ondare horren balioa ikusi zuten. Hoi da anekdota. Batzutan guk jabetu edo ikusi behar dugu gure ondarearen balorea nun kokatzen dugun, nola baloratzen dugun, ze puntoraino zaintzen dugun, ez? Inglesak egin zuten moduan, baina guk ez Lapurtuta edo ez beste museo baizik eta gure terrenon. Eta holako gogoeta bat egin nahi dugu, ez? Plano desberdinetan, ze ondarea oso zabala da, plano desberdina da, Amaiur, igual ezaguna, baina baita ere euskararen toponimia eta gai desberdinak eta hori, eta horren inguruan oso gogoeta oso zabala, izango da jardunaldia 2 egunetan, batez ere larunbat baten, baina bezperan bai, baina gero bisita gidatuak eta gauza asko egia esan momentu honetan, sartuko gineak beste debate baten. Bueno, Angel, elkarrizketari amaiera beharko diogu, plazer parte izan da zurekin hitz egitea. Espero dugu dena ondo jatea kurtsonetan eta beste nomentietan etorri nahi baldin baduzu, gonbidatu zaude. Eskerrik asko, holako gauzak egiten dira jendea parte hartzeko eta horretarako zabaltzea oso importantea eta horregatik eskertzen dizugu holako aukera zabaltzeko. Eskerrik asko. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker gurekin egoteagatik, gaurkoz amaitu dugu, baina bihar itzuliko gara beste gonbidatuekin eta beste kontuekin. Mila esker eta bihar arte.